Apo, bikote. Arratsaldeon. Pasa lasai. Arratsaldeon. Sartu lasai. Bietorri, bikote. Bai, gustatzen zaketa, beti hola. Bai, noski. Jo sondo, esko. Eseri lasai. Eseri, hartu lekua. Bueno, alarma da, zuen disko berriaren izena. Gure taldean, lantaldean badira zuen fanak eta jarraitzaileak badira, eta alarma disko entzuten egon dira. Zer dator, Zutagar, alarma honetan zer da? Beti bezain Zutagar, Aitor? Oizkua da Zutagar. Diskonen aurrekua igual bai izan zan pizkala saia ba, baina, bueno, derrigorra ikusten genuen, urrengoa izan zedin, beti izan da gure estilua, kante indartsuak eta xamurrak ustatuta. Itzuli zarete berriz. Bai. Bueno, beti indogu, maitasunari pasioa diska pizka berez izan zala hori alderatuta, beti atara ditugu saietu gara bintzat diska indartsuak, beti baladatxoren bat, baina beti diska indartsuak egiten. Xabi, kanta indartsuak baita xamurrak ere, erraietatik, bihotzetik horrela aurkeztu duzue zuek zuen diskoa, zuentzat hori da musika egiteko modu bakarra? Ez dakit modu bakarra, baina ez dakit gure izaerak indoiana eta beti egin duguna, beti barrutik eta pasinio askokin, ez dakit zelan esan ez, barrutik dakagun dana ematen. Nahiko horretan, ez dakit, bihotza asko pintzekuak. Oraindik barruak hitz egin nahi du horra, Aitor? Ateratzen da, barrua bor musika ateratzen da hortik oraindik? Zorionez bai. Gero, ez dakit, beste gauza batzuk egiteko gai izango gina, baina musika estilo hontan eta beti izan duguna da, eta beti dauz arrazoia bai barrua garbitzeko, eta ez dakit, azkenean baliabide bat, gure barruak ataratzen laguntzen duzun zer bat da, ez? Eta kanta xamurrak egin ditugun moduan, intartzuan laguntzen dutzu, igual amurrua gehiago ataratzen, eta bueno, bai. Zuri kuriosidade bat, zuek, Zutagar bezala, izenburua, diskoaren izenburua zei hartzen duzu, disko hasi baino lehenago edo bukatuta. Batzuk izautete hasi baino lehenago ja badakitez izenburua. Zuek? Alarma izen hori. Azken momentuan, ez? Bai, azken momentuan. Diska bukatuta, venga, alarma jarriko diogu. Diska bukatuta ez, baina bestiak egin ustean da, bai. Bai. Normalian ja hitzak eta idatzita daudenean, eta horiek irakurri, eta topatu zerbait bildu dezakenak itxigorera mesu gana. Bai. Ez da tematika batea atara eta horren inguruan indako diska. Hori, baina. Ez dugu beti ditugu kantuak eta alarma moduko kantu bat, bai daue konfinamentuari eta pandemia garaikoari lotuta, baina izan da, ez da diskuan izenburua ben nahitxea horrela etxigizan, baizik eta ja, Xabi izatezan moduan, ja kanta guztizia dagoak gunean, eta ja gai guztizak eta horren arabera, ikusten dugu zer lekian indarki xaue, eta berez kantua alarma egoera da, ez? Eta diskari jarri nahi izan diogu, alarma pizkate zuzenagoa iruditzen jakulako ero. Dena den, disko hau argitaratzea, Xabi, erditzen luzea izan omen da, horrela da? Bai, luzea, bai. Hasiera baten, dela urte batzuk konposatzen hasi zanean da Aitor, gu gara gure disketxea, gu kaleratzen dugu, orduan beti saiatzen gara presiorik ezartzen, denbora ez dadia izan, ez dakit, oztopo edo, eta azkenean bukatzen dugu oso estresauta. Hori ez da aldatu ez da? Ez, gero beti azkenean, denbora gainera tortze jako, baina bai, luzia bai izan da, konposatzen hasi zala, hasi zinela, konfinamenduen aurretik, eta... Bai, ja maitasunari pasioa ja bira egin da gero ja disko bat biratuta gero ja orduan, ni bintzat orduan azten nahi ze konposatzen, eta pasauzan gero 30. urte mugako bira egin genuela bai, eta gero pandemia etorri zala, gero hor beste Ibarko kantua begotzen hortartian, eta azkenean gauza bat eta beste, denporia pasau da, eta badirudi, ez dakite, berez, ez dakite, 19 ero, igual asmoa geneukan grabatzen hasteko, eta gero ja etorri zen. 4 urte joan dira, geroztik, Lasai hartu duzu erdu. Bai. Gauza asko pasatzen dira horretan. Aizue, jarraitzaile asko ditu Zutagarrek Euskal Herrian, nola hartu dute, zuen jarraitzaileek, Xabi, diskoa? Izesan erantzun oso nahukitzen ari da.
bueno, gu esperantza horrekin gogazen beba, ez dakit oso posiko gazen grabatu horretik ere abestiekin da. Baina, karo, gero bia duzu, jendian erantzuna sentitzia eta gisa esan kritika oso onak, orokorrian, jendeak esaten du gure esentzia dakala, ez dakit, hasierara bueltatu garala, jaiotze basatia lehenengo diskarekin begin dituzte olako berjaiotzea eta olako izjokuak eta jendeak oso ondo eta kontzertutan eman ditugunetan igartzen da kaleratu genuanetikan oinarte denboratxoa pasau dela, zeia sale askok abesti dituzte, abestiak eta bai. Bai, ze berriro ere biran zaudete, nola zaudete, Aitor, gogotsu zaudete jende aurrean jotzeko? Bai, eta batez beha kontzertu batzuk emon ditugula lehenengoetarako denporia pasau zame bai, iaz emon genuen azkeneko kontzertua, 5 o 6 abete pasau dia, ez da ginen emon genuen urrian. Eta badazkazu, hori, kanta berriak ikasen behitzuzu, letrak buruan sartu, kanta sarrak errez gotza dituzu, baina berrizetara egokituen behazara, hau diska hau beha abotzandako nahiko exigentia bukatu dago izaten, da pixka bildurrekin, bai urten ginen nintzen ni pertsonalki. Baina gero ja behin jotzen hasitxa eta dana hori, ondo doiala ikusitxa eta ja 5-6 kontzertu ditugu eta dana joan dia zoragarri, horrek ez da berrindartzen zaitxu, ero bera eta bukle bat ezatzera, ba indar gehiago. Aitor, esan duk ikasi barra dituzu lauengo kanta berriak eta inoiz pasa altzaik aztutzea kanta do. Sarri, bueno... Eta zerbait improvisatu beharra do. Bai, zemen lengo la traba igual lengo, Igual inorez penteatuko baino. Zenbat kantu dituzue, hortik asko, nuke ez da pentsa. Hoi denak buruan izatea. Eta berrotamarrero. Badira batzuk, ez? Berrotamarrero. Bueno, hor un normala du, hila zai, Aitor. Baina gertatzen da, ez da, mekanizauta da kasula, eta askotan ez dozula pentsatzen bez, batzutan... Atera iten da. Bai, urten etxen da. Pentsatzen dozunean da, igual, gexo trabatzen. Egia da, horrela izaten da, bai. Egia da. Bueno, pasatzen da, baina askotan ez da pasu. Xabi, roka zer da, zuzenean disfrutatzeko generoa? Bai, nik uste baiet. Bueno, gero ez dakit, etxian bai, jotzen ez dakit esan baina zuzenekoak bai dala berotasun punto bat, eta lehen komentatu dugun moduan gu nahiko abestiak sortzeko orduan da jotzeko orduan, igual ez gara oso teknikoak eta gehiago gara, indarra erabiltzekoak ez dakit ez, eta orduan are gehiago zuzenak matotzu punto hori ez. Eta zuek azkena noiz izango zantzarete beste talde baten kontzertuan jutaltzarete, jango zarete, ala? Bai, niretzeko hori esan benema. Ni gutxiago, lehen gehiago. Nik esango nuke, eskerroka da gozatzeko ikusle moduan ere, zuzenean ez, nahi dut esatia. Bai. Eta konfinamenduan garaian da, zizianean apur bat askatzen, da goratzen ez kontzertu batera jo nintzela ikustera, Lapoia arduan Basebilaren berriz elkartuta eta laugarren abestirako hori ikusten eguala, nire buru esan nio, bihar berriz nator. Gustora gontzen jena. Kontzertuen data ditugu, Sutagar zuzenean gozatzeko, nik esango dut azuk ere. Bai. Apirilako 21 Bilbon. Apirilako 22 Donostian. Maiatzak 14 Herriurratsen Senperen. Maiatzako 20 Orozko Rock Orozkon. Maiatzako 26 Tote Mareto Atarrabian. Ekainak 16 Untzaga plazan Eibarren. Wow, Eibarren. Etxean, begira piztu. Berez isa da. Igual imposatu etxeta pizkadeo bai, Rixan, bai. Ze jendia esauna ikusten dut, gero bada, jendia bai konfiantzazko daka, eta igual ikusten bat tontuara etxer igual beste pizkat gertatu izatea. Hor igual aztuko zaik letraren bat, Aitor, cuidao. Segun egun txarrak asunero, hobeto egun hona ukitzia horre tinko mantentzeko. Agian, beste herrietan egiten ez dituzten gauza batzuk egiten beste herrian aian publikoak, ezta? Eta, bueno, eta jendia geixau esautzen duzu, horpegisa geixau esautzen duzu, orduan, ez dakit, geixau imposatzen daren puntu hori, baina aldi berian bebai ondo gurtetzen baldin bada, ez dakit, ez dut esango plazarik geixe maite duzun plaza da niz, plaza guztizia maite ditugu berdin, esan ligeu, eta baina, bueno, bai da leku berezi bat. Bai, noski, zuen herria da, zuen herria beti izango da berezia, gainera beti izan duzu zuek gogoan zuen herria, euskaraz kantatzea, langile mugimendua, zuen baloreak, ez da? Bai, jaso duguna gara, ez dakit hori azkenian hizkuntza jaso indogu
kultura jaso indugu, ez dakit, txaldarrikapena jaso indugu, ez dakit, heavy metala be jaso indugu, orduan egiten duguna da, bueltatu gure esentziakin.